Besoak jarri. Venga, a ver, va. Bueno, bai, a ver. Hemen. A ver, hortik. Ja, etorri nahi? Venga, neska, etorri. Oso ondo. A ver, 3. Etorri nahi? Venga, 4. Eta azkena. Nik esango dut. A ver, 3, 4. A ver, horrela jarri. Etorri nahi baldin baduzue. A ver, jarri horrela. Jarri. Oso ondo, venga, ba. Eta beste guztiok hortik egingo duzue horrela, laguntzeko. Oso ondo, bale, gero saiatuko gara berriro. Eta zuek, a ber, borobila egingo dugu, bale? Venga, korro bat. A ber, ba, oso ondo, eskua eman, besteari, oso ondo. Zuek geldi hemen, ze musika berezia beharko dugu, geldi hor, A ber, ba, eta zuek, a ber, zelan egingo dugu? Oso ondo, bale? Berriro? Oso ondo! Oso ondo! Eta guk egingo dugu hemen dantza. Tiraka, a ber, imaginatu zua erdian dagoela, Zuaren inguruan dantza egingo dugu. Oso ondo! Indiarren agurra nahi dut ikasi, pixka bat eseri, ta gero jaiki. Oso ondo, iesarri ondo. Eta orain denok, zuek geldi hor, Zuek geldi. Haiek ikusteko, ni egongo naiz hemen, eskuak denok horrela. Hemen. Bakiaren pipa, danborra joaz, bufaloen bila, eitzara goaz. Berriro, bakiaren pipa pasa, eta gero danborra jo. Denok, danborra jotzen. Aber bufaloak ikusten ditugu, bat besterik ez dugu hartuko, Indiaren dantzak, dakar euria, arrano izateko gurtu eguzkia. Oso ondo, dantzatu behar dugu ondo, eta orduan euria etorriko da. Eta euria, zuek egin duzue, atzamar bat edo bi erabiltzen horrela. Indiaren dantzak, dakar euria, arrano izateko gurtu eguzkia. Oso ondo! Eta orain, denok eguzkia gurtu. Eguzkia, berbesoak gora, eguzki! Berriro, gora besoak, eguzki! Eta duan, egan egingo dugu, mendiaren inguruan. Etorri atzetik. Ara begira eta zuek aile esan. Eta orain zuek erantzu. Vale, eta orain zuek ailei esan agur indioen erara, esaten dutela horrela. Jau. Zuek esan, jau. Eta orain zuek erantzun, jau. Eta orain txalobero bat, zuentzat, eta zuentzat. Primeran egin duzuelako denok. Venga, jesarri. Lekuan jesarri. A ver, non dagoen. Nire leku